dana, errespeto guziaz nator zuen gana. Demokrazia itatxo, demokrazia ama, me cachis los patitos musu handi bana. Ui demokraziari aztu zaitatzea, oira juan baino lehen ura botatzea. Ai demokrazitxo bat nahi nuke erosi, baina ez dakizen bat denbora egosi. Ene demokrazia nola hasi zeran, soineko zuri hori benetan primeran. Zatoz demokrazitxo, zatoz politiori, kontu zulo horrekin ez zaite erori. Demokraziarekin sentitzen naiz tranquil, etxea erosidet oso ongi nabil. Demokrazia berria ikusi aldezu, asko saltzen ari da, batez aldaukazu. Demokrazia aurrera, demokrazia atzera, demokraziarekin jolastuko bera. Oporretara goaz demokraziara, 15 egunetan han egongo gara. Demokrazia eta biok moztu